Informazioaren bilaketa, evaluazioa eta kudeaketa ikastaroa antolatu du Nafarroako Unibertsitate Publikoak. Behar duzun informazioa nola bilatu eta horretarako informazio iturri onak zein diren ikasiko duzu ikastaroan. Gainera, gauza izanen zara ingurune digitalean informazioa, datuak eta edukia bilatzeko eta jakinen duzu informazioa irizpide kritikoaz analizatzen. Informazio digitala gordetzen eta antolatzen eta IPOak zein erreferentziak egiten. Informa zaitez Unabarra.es webgunean.